Brasilen izan nintzen, eta bigarrengo bat arginekan Europan kokatu nahi nuela, gainera aurretiaz Greziara juteko aukera izan nuenez, oain brigadetan aukera izan da Greziara jutean eta beste modu batera ezagutzea Grezia, dala bertako jendearekin ere hurbilago, sakonago, eta bereziki interesgarria iruditzen zaidalako, gaur egun mediotan jasotzen ez dugun herri bat dalako, egonda garai bat mediotan izugarri jaso duguna, Grezian memorandumaren inguruan eta titular pila bat, bertako kale istiluenak edo Txiprasen hauteskunde kanpaina eta bar, eta gaur egun isiltasun absoluto bat Greziaren inguruan mugitzen dena, edo iristen zaiguna. Eta berezik interesgarria, bertatik bertara jasotzea nola den gaur egungo situazio hori, ez? Grezian egin genuen ibilbidea, Atenasen ekin genuen, hiriburuan bertan, eta bertan 3-4 egun izan genituen, Atenaseko mugimendu eta eragile ezberdinak ezagutzen. Jarraian, Tesalonikara igo ginen, iparralderantza, bertan beste 3-4 egun, eta brigadari amaiera eman genion Kretako uhartean. Gaina Kretan ere, helburua bazan, Kreta iparraldean aurkitzen diren herri ezberdinetatik mugitzea, uhartean bertan biziren errealitatea oso ezberdina delako herri batetik bestera. Naiz eta, orokorrean nahiko egoera gogorra bizi duten.